Arbasoek aberrimendrea utzi ziguten, merkataria berantzek merkedo kario erosten dituzten gure lurrak. Gure jendearen ezurrak, lurrak eta ezurrak. Eta badoan zurtaroak, eta gu ere bagoaz, gero eta gutiago gara ginena, gero eta urrutiago ginena. Zer geratuko da geroago, leku izenak agian ez besterik, urtsuia itxasu irudegi, osuruk eta txoko maitia. Jendeak misterio aire batekin ahoskatuko ditu izen zaharrok. Jendeak misterio aire batekin ahoskatuko ditu